ikusi dugu beraz, triangeluaren garrantzia grabazio bat egiterakoan. Baina, bideoa bukatu aurretik, egin dezagun ikusitako kontzepturik garrantzitsuenen bilduma labur bat. Ekintzaren ardatza, edo interesaren lerroa deitzen dena, aktoren buruak lotzen dituen lerroa da. Lerro horren alde batean arituko gara beti. Berdin dio, alde batean, ala bestean. Baina grabatuko ditugun plano denak alde batetik grabatuko ditugu. Ekintzaren ardatza zein den eta zein aldetatik grabatuko dugun erabaki dugunean, triangelua margotuko dugu. Triangeluaren aldeetan kokatuko dugu kamera. Badakizue, zazpi posizio nagusi izango dituzue. Kanpoaldeko kontrakanpo bi, aktoren atzealdeetan, barrualdeko kontrakanpo bi, aktoren aurrealdeetan, Posizio paraleloetan aktoren soslaiak hartzeko eta azkenik bi posizioan triangeluaren urruneko muturrean plano orokorra hartzeko. Kameraren posizio hauek guztiak nahastu egin daitezke sekuentziari dramatikotasuna eransteko. Gainera, arestian aipatu posizioetatik plano laburrak, zabalak, orokorrak eta abar lor ditzakegu, kamera aktoreengandik gandik urruntzen edo hurbiltzen badugu. Kameraren hurbiltzen naiz urruntze horiek beti kameraren oinarrizko posizioek zehazten duten ardatzari jarraikiz egingo ditugu. Ekintzaren ardatza erabaki dugunean eta kameraren posizioak zehaztu ditugunean, aktoreak gure guztuen arabera kokaditzakegu. Aktoreetako bat nabarmendu nahi baldin badugu, kuadroaren iruzatietatik zatietatik bi eskainiko dizkiogu. Azken finean, gure helburua, aktoreetako bat bere kidearen ondoan nabarmenago agerdadin lortzea da. Triangelua, geldik dagoen pertsona bakar bati ere egu. Horretarako, Bere begiradaren norabidea kontuan hartuta erabakiko dugu ekintzaren ardatza zein izango den. Hori eginda, triangelua osatuko dugu eta kameraren posizioak eta plano motak zehaztuko gure asmo dramatikoen arabera. Aktorea mugitu egingo balitz, ibilbidea, aktorearen begiradaren norabide aldaketa adina zatitan zatitu egingo dugu. Zati bakoitzari triangelua ezarriko diogu. Kameraren posizioak zehaztu eta haietatik behar ditugun planoak grabatu. Horrela eginezkero, proiekzioan mugimenduaren jarraipena mantentzea lortuko dugu. Onaino bada, ikusentzunezkoen mintzairaren oinarrizko zutabeetako bat. Bideoa amaitu baino lehen, esango dizuet, teoriak praktikari gabe pisu gutxi izaten duela eta aireak eraman egin dezakeela. Beraz, badakizue, hartu kamera eta ekin. Aio, urrengo arte.